Basotarra ikaraturik zegoen, zer egin ez zekiela. Hartzen du ihesbidea, jarraitzen dio katuak, ukitzen dio zerbait atzaparrekin, baina zorionez ez zuen harrapatu. Irten zuenean katuak bihurtu zen etxekoa basokoaren bila, eta aurkitu zuen odola zeriola lepotik eta beldurrez erdi hilik. Esaten dio etxekoak: "Nola nik bezala ihes egin ez duzu katuaren geriza ikusi orduko? Kontu bat da hurrengorako." Abiatzen dira berriz jaten, eta onik onenean entzuten da ategiltzen hotza. Ihes egin zuen laster etxekoak, basokoak zegoen heltze, edo lapiko koipea zeukan batean. Ausartu ezinik irteten egon zen, han bazterturik. Giltzeran neskatxa ibili zen batetik eta bestera gauzen bila. Eta zorionez ez zen heldu, basokoa zegoen ontzira. Eta irten zuen. Bihurtu zen etxekoa jantokira eta esaten dio basotarrari: "Ez nizun nik esan irteteko eta ihes egiteko berehala? Ni naiz soldatu zahar, urteak igaro ditudana honelako arriskuetan. Adiskidea diotsa basotarrak, zuretzat janari gozoak, aberats, eta handi atzekoak. Ai nire mendi laztana, zenbat zaren hobea, ez duzu han katurik, ez giltzera andrarik. Jaten dut nire basoan ezeren beldur gabe. Zaude, zaude zu hemen bizarrik koipetzen, beti auziten bezala, katu eta etxekoarekin. Agur, banoa ni nire basora."